Eguerdion, fedearen doaia eskatzen duzuen guztioi, ongi etorri beroa. Egu berri zoriontsu denoi. Giza haragi eginaren doaia ospatzen eta eskertzen du Kristau fedeak gaur. Egu berri, hitz sakona, egiazkoa eta oinarrizkoa, jainkoaren agerpena. Jainkoaren barrua irekitzen eta erakusten zaigu. Jaio berria jainkoaren hitza da. Egu berririk gabe ez genuke jakingo jainkoaren bihotza nolakoa den, ez da gure etorkizuna zein den ere. Egintzetan erakutsiko digu bere bihotz barruagako sentimentua jaio berriak. Nor den erakutsiko digu jaio berriak. Nola eskertu jainkoaren jokaera harrigarria. Zutri jarri eta kanta dezagun. Kanta dezagun denak, hau da egun argia, Jesus jaiota eta kanta aleluia. Posto baingero, posto zero lorra, posto eliza, posto herritarra. Kanta dezagun denok, hau da egun alaia, Jesus jaioda eta kanta aleluia. Posto famili, gurasoa, posto biziak, posto hildakoa. Kanta dezagun denok, hau da egun alaia, Jesus jaioda eta kanta aleluia. Etorkin eta zerrikoak, posto hemengo eta kanpokoak. Kanta dezagun denok, hau da egun alaia, Jesus jaioda eta kanta aleluia. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. senideok, jaunak dakarkigun bakea, maitasuna eta argia, bete-betean zuekin. Eta zure espirituarekin. Gaurko egunari gauza bakarra datorkio egoki. Jaunaren aintza pozik kantatzea. Bihotz betean kanta dezagun gertatu zaiguna. Aintza zerua, aintza zerua, aintza zerua jaunari, eta bakean lorrean gizonari. Eta bakean
zenbat maitasun, zenbat erruki, benetan zara santua. Zuzara gure bake iturri, zuretzat gure kantua. Aitza zeruan, aitza zeruan, aitza zeruan jaunari. Eta bakean lurrean gizonari. Eta bakean lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, era miragarrian moldatu duzu giza duintasuna eta era miragarriagoan eraberritu. Egizu, gizatasunean gurekin bat egin duen zure semeak, bat egin gaitzala berarekin jainkotasunean. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Herriaren atsekabe eta morrontzaren erdian, itxaropenerako hitza hotz egiten du Isaias profetak. Jainkoaren garaipena, bakea eta nagusitasuna dakarrena, bidean datorrela ikusten baitu. La victoria y el reinado de Dios es tan real y cercano que el profeta Isaías ya ve en camino al mensajero de la buena noticia. Escuchemos. Isaias profetaren liburutik. Bai ederrak direla mendigainetan albistariaren oinak. Bakea aldarrikatzen du, zorionaren berri ona ematen eta salbamena iragartzen. Zioni diotzo, zure jainkoa errege da, entzun zeure zaintzaileen oiua. Oiuka ari dira, poz irrintzika, guztiak batera beren begiz ikusten baitute jauna Zionera itzultzen. Ekin poz oiuka guztiok batera, Jerusalengo horma eroriok. Jaunak bere herria kontsolatu baitu eta askatu du Jerusalen. Herri guztien aurrean erakutsi du jaunak bere beso santuaren indarra. Eta munduko bazter guztiek ikusiko dute gure jainkoaren salbamena. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. mundu guztian da zapaldu, jaunak gaitula salbatu. Denok berriz. Mundu guztian da zapaldu, jaunak gaitula salbatu. Kanta jaunari kantu berria, egin zarrigarriak egin baititu. Garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santua. Mundu guztian da zapaldu, jaunak gaitula salbatu. Bere garaipena
iraupena ezagutarazi du jaunak, bere salbamen egintza gertu nazioen aurrean. Ez du ahaztu bere maitasuna, Israel herriari dion leialtasuna. Mundu guztian da zapaldu, Aurna gaidura guzarlatu. Gizakion bihurrikeria zuzentzera, profetak bidali zituen jainkoak garai batean. Baina azken hitz erabakiorra, Cristo da. Cristo es la palabra definitiva y es inútil buscar a Dios si no se parte de Cristo y de su mensaje, dirá San Pablo a los hebreos. Hebrearrei egindako gutunetik. Askotan eta era askotara hitz egin zien antzina jankoikoak profeten bidez gure arbasoei. Azkenak diren egun hauetan berriz, bere semearen bidez hitz egin digu. Seme hau egin zuen gauza guztien oinorreko. Egin ere honen bidez egin bai zuen mundua. Seme hau da jangoikoaren aintza, distira eta jainkoaren izatearen irudia. Honek eusten die gauza guztiei bere hitz indartsuaz. Eta bekatuen garbikuntza egin ondoren, jainko handiaren eskuinaldean eseri zen. Zeru goienetan, aingeruak baina gorago jarria, ondaretzat jaso zuen izena ere, haiena baino gora kokoa denez gero. Izan ere, zein aingeruri esan dio inoiz, nire seme zarazu, nik zaitut gaur sortu, eta beste behin, aita izango nau hark ni, eta seme izango dut nik ura, eta berriro, lehen semea munduan sarragastean hau dio. Gurtu beza ura jainkoaren aingeru guztiek. Jaunak esana, Eskerrak zuri Jainkoak gizakiari ematen dion egia osoa eta erabatekoa Kristo da. Ulertzen den hitza, bihotzera sartzen den berri ona. Ez dago jauregi batean gordea, erromesti joan gizakiaren bide lagunda bera. Giza aurrerantzean, giza aukerak argitzen eta zuzentzen dituen egia bakarra. Aurrerantzean gizakiaren erantzukizuna, bide lagun honi belarria, adimena eta bihotza irekitzea da. Jesus berari entzun behar diogu orain evangelioan, adi eta erne jartzen gera, aleluia abestu zutik. Denok aleluia.
santu bat zabaldu zaigun, atozte herriak gurtu ezazu jauna, argi handi bat jaitsi baita gaur lurrera. Jesucristoren evangelioa San Joanen liburutik. Aitzazuri jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza jaungoikoarekin zen, eta jaungoiko zen hitza. Hitz hau hasieran jaungoikoarekin zen, dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer hura gabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizonen argia zen. Argiak ilunbetan argi egiten du, baina ilunak ura ez zuen onartu. Agertu zen gizon bat, jaungoikoak bidalia, Joan zuen izena. Aitormenerako etorria zen, argiaren aitormen egitera, haren bidez guztiek sinets zezaten. Bera ez zen argia, argiaren aitormen egin behar zuena baizik. Hitza zen mundura etorritako gizon oro argitzen duen egiazko argia. Munduan zegoen, eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen, eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, jaungoikoaren seme alaba izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinesten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizonaren nahieratik ere, jaungoikoagaren gandik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geuk ikusi dugu haren aintza, aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Joanek hartaz egin zuen aitormen oihuka esanez, hau zen nik esan nuen hura, nire ondoren datorrena, nire aurrean jarria izan da, ni baino lehenagokoa baitzen. Eta haren betearen betetik, graziaren gain hartu dugu guztiok. Legea Moisesen bidez emana izan da. Grazia eta egia berriz Jesukristoren bidez etorri dira. Jaungoikoa ez du inork ikusi. Aitaren altzoan dagoen seme bakarrak eman digu haren berri. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna,
Kristau senideok, lehen hitza, egu berri zorionak emateko da. Gaurko jaiak ospatzen duena gerta dadila zuen bizitza. Jainkoa gure artean, gutariko bakoitza ukitzeraino. Elizkizunaren hasieran esaten duguna bete-betean ospatzen dugu gaur. Jauna zuekin, jauna gurekin. Horixe da lehen nahia eta esperantza. Irakurgaiek era batera eta bestera dabiltza gaur ospatzen ari garen misterioa adierazi nahian. Bi edo hiru azpimarratzea egiten dituzte. Lehena, poza, Isaiasen hitzak hartuz. Bai ederrak direla mendi gainetan. Entzun, zure zaintzaileak oihuka ari dira irrintzika. Ekin kantari, poztu jaunaren herri, eta horrela dena. Bigarrena, Eberterrei zuzendutako eskutitzean, gaur jaio dena, jainkoaren irudi da. Jainkoa Jesusen bitartez agertu zaigu era bat. Nor da jainkoa? Begira ezazu Jesus. Gizakion zorion betearen egarri ase ezeinaren galderari, Jesusengan ematen digu erantzuna jainkoak. Eta hirugarrena. Hasieratik jainkoak guri zigun maitasuna agertzen digu Jesusengan. Jesus da jainkoaren hitza, erabateko hitza, betirako. Liturgiak hau dena eskaintzen digu era askotara. Gu, mundu guztiko kristauekin batera, misterio hau ospatzen dugu gaur. Eta aldi berean, ez dugu ahazten. Ez da ahaztu nahi ere, munduan nola di joan. Gure gizartea zertan da bilen. Bizitzea egokitu zaigun garaia nolakoa den. Ez gara hasiko zerrenda luzea egiten, baina ezin dira pozez gainezka egoteko garaiak hauek, ez. Gure eguberri festak ez da nahi ote ditu munduak eta munduko hainbat eta hainbat gizon emakumeen sufrimenak? Bate baina goiegok, baiezko esango luke. Denboro batez errealitate gordina ez ikusteko ahalegina ote da festa egin beharra? Ba, ez, inundik ere. Hain zuzen, gaurko jaiak zera esaten digu. Mundu honen erdi-erdian kokatu dela jainkoaren salbazioa. Jainko salbatzailea, etorri zaigula mundu honen erdi-erdira. Hori bai, umil eta txikian, guztia salbatzeko, txiki eta pobreen gandik hasita. Betik gora, barrutik kanpora. Jainkoa aur egitean hori esaten ari zaigu. Jainkoaren moduak ez dira gureak. Guk kanpotik barrura eta goiti behera egiteko joera dugu. Jainkoak ez. Beti harrapatzen gaitu ez ustean misterio honek, eta beti harrapatuko gainera. Nahiz eta urtero ospatu izana. Aur auskor horrek ukitua uzten du mundu osoa barrutik. Gu konturatu ala ez konturatu.
Alaxe nahi izan du eta nahi du Jainkoak gu salbatzea. Horregatik beti izango da misterio. Bizitza zailtzen ari zaigula. Gure etxea den mundua ondatzen ari garela. Nazioarteko harremanak txartzen ari direla. Bai. Eta gure aleginak emarko dugu honi buelta emateko. Alaxe da. Eta norberak jardezala nahi duena lista horretan. Eta guzti hau hala izanik ere, Jainkoa maitale gerturatzen zaigu Jesus aurrarengan. Maitale. Hau bai misterioa. Misterio pozgarria beren uste osoa Jainkoaren bihotzonean jarria dutenentzat. Entzun dugu, hitza haragi egin zen eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geuk ikusi dugu haren aintza. Aitaren seme bakarrari dagokion aintza, grazia eta egiaz betea. Etxe honetako poetari helduz, inoiz garairik izan baldin bada beltza, garai hause benetan beltza eta traketsa. Garai hontan Gabona ez alda ametsa. Zein da Gabonen funtsa, Gabonen papera? Gauberdiko ahuntzaren ez dula, ote da? Edo pobreen betiko utopia zera? Horra baina Gabona berriz ere Gabon, horra armen artean betiko berrion. Ilun dagoen arren, bada zer itxaron. Jainkoari eskerrak. Gurtu dezagun Jainkoa. Egu berrion zorionak guztioi, Jainkoa gurekin baita. Eta zutiturik egin dezagun gure fedearen etormena. Sinisten alduzue Jainkoa eta alguztiduna zerulurren egilea? Sinesten du jauna, Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birginegandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten du jauna, Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Sinesten du jauna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Gizon emakume guztiak salbatzeko jaio da. Eguberriko senidetasun eta bakezko desioa otoitz bero bihurtu behar dugu,
eta bizitza guztirako konpromiso. Dakigun otoitz. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Guk Eguberriko poza ospatzen dugun bitartean, gizon emakume asko dabil gerran eta heriotza gertuan ikusiz. Eska diezaiogun jaunari berak ekarri duen doainaren bakea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gu elkarrekin biltzen garen bitartean, gure herrian, gure munduan, jende asko dago zokoratua, alkoholaren eta drogaren menpe, gaixo, behar gorrian. Eska diezaiogun jaunari horientzat guztientzat maitasun betea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Guk gaur pozik kantatzen dugu elkarte ederra osatuz. Eska diezaiogun jaunari eman diezagula egun berria argitzen saiatzeko adorea. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Eska diezaiogun jaunari, azkenik, bakoitzak geure bihotzean, edo geure familian, edo geure herrian ikusten ditugun beharren alde. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Zatoz bai jauna, gaur eta beti gure mundu honetara. Emaizkiguzu oparo, bakea, maitasuna eta itxaropena. Gu salbatzeko gizon egin den Jesu Kristo gure jaun beraren bitartez. Amen. Belenen sortu zaigu jainkoa, hautasunaren gatibu, ta askatasun bide berriak guri urratu dizkigu. Horra jainkoak izaragitan, maitasunaren testigu. Belenen sortu zaigu jainkoa, aitaren salbamenita, maitasun egintzak egiteko, libratu zaigu bizitza. Belengo misterioa dugu, zori onenaren giltza. Belenen sortu zaigu jainkoa, zeru itxiak urratuz, erruki utxez egin du jaunak, egintza hau bere kabuz. Neurri ontako doantasuna,
eskertu dezagun kantu. Belenen sortu zaigu jainkoa, esperantzaren emaitza. Bete-betean bete du baita, abenduaren agintza. Belenen sortu zaren jainkoa, ospekorez benta haintza. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna gaurko eguberri festaburu honetan, zurekin adiskidetzen gaituen oparia, hau baita gizakiak zuri eskain diezazukeen gorespenik bikainena. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna kantauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari. egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, aita guzti santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain, jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeruetako jaingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, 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 jainko jauna. Zelulorrak beteni dauzka, zure erdiz dira. Santu, santu, santua, jainko jauna. Bedeinkatua jaunaren gandik datorrena. Santu, santu, santua, jainko jauna. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, hemen bildurik, Maria Birjinak munduari salbatzailea ekarri zioneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora. Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Birjina doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuri jainkoa eta ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta intza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, saltu izan berri zure izena, etor berri zure eremua, egin berri zure baina, zeruan bezan arrurean.
Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uste dizuet neure bakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuken zenduzu mundoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuken zenduzu mundoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuken zenduzu munduko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez naiz zure etxea salatzeko. Jaunari kanta ona baida, haindu handia bere betiko errukia. Denok, jaunari kanta ona baita, haindu handia bere betiko errukia. Itan.
losatuko. Gozata ikus zein den xamurra jainko jauna. Doa zuargan gorde dena. Jaunari kanta ona baita, haindu handia bere betiko errukia. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, gaur jaio den munduaren salbatzaileak, jainkoaren seme alaba bihurtzen gaituen bezala, egin gaitzala hilezkorrere. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jesusen bidez, jainkoak gizonekin duen egiazko elkar izaketan parte hartu dugu Eukaristia ospatzean. Pake hitzaren mandatari eginak izan gera denok. Ez aldiogu utsegingo, guregan halako konfiantza jarri duen jainkoari. Egu berri zoriontsua opa dizuegu Arantzazuko anaidi osoak, poz eta atsegin betez goza ditzazuela egu berriko jaiak. Nahi duzuen arte, beste bat arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bedeika zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Arantzazu. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak